Ordiziako Goierri eskolan elkartu gara gaur, jakin minez, irratsaio honetatik, Iñaki Zabalorekin, zuzendariarekin, Gabon, ongi etorri Iñaki. Gabon, eta Jorge Mancesidor, ikasketa buruarekin, zuri ere ongi etorri, Gabon. Bueno, Ordiziko Goierri eskolara etortze honek badu bere arrazoia. Egun hauetan entzun dugu, berrikuntza eta transferentzia proiektutan buru belarri murgilduta zaudetela, ikastetxearen beraren kudeaketari dagokionez eta baita emaitza akademikoi dagokionez ere, ezta? Berrikuntza, kalitatea eta bikaintasuna. Konzeptu hauek Iñaki askotan aipatzen dira. Baina zer esan nahi dute Goierri eskola bezalako ikastetxe batean, lanbide heziketako ikastetxe batean, filosofia hau guk nola ulertu behar dugu? Berrikuntzaz, kalitateaz hitz egiten dezutenean, zer esan nahi du horrek zuen kasuan? Egin ezen, Julian, labor galdera erresa da egitea eta beste aldetik aberre gai garen konkretatzen. Bueno, ni labortuko nuke berrikuntzan aritzea dakarrela egunerokotasunetik, egunerokotasuna kudeatzea, baina era berean gizarteak eta azken batean eskatzen dizkiguten erronkei aurre egin ahal izateko, dedikatzea zati bat, dedikatzea gure aktibidadetik zati bat, hobetzeko arlo pedagogikoan, arlo teknologikoan eta kudeaketa arloan. Beraz, labortuko nuke berrikuntza dakarrela pentsamentu bat, dakarrela planifikazio bat eta dakar proiektuen bitartez behar bada beste erronka batzuei heldu eta... Iñaki Zabalo, dakar zuzendaritzaren buruan eta ikastetxearen egitura guztian hori noraino iristen da. Irakaslea bakarrik dira, ikasleak ere badira, gurasoak hor daude, berrikuntzaz, kalitateaz, guztionetaz hitz egiten dezutenean, eta horri eskaintzen diozuten denbora hori nola zabaltzen da zuen gizarte komunitate honetara. Esan behar, naiz eta berrikuntza esparruan pertsona batzuk ardura izan, behar bada, lehen komentatu duen hortan, egunerokotasunetik kanporatzea pixkat ideia, gure kasuan, esan behar edapena, ideia honen edapena erakundeko esparru guztietara, hau da kudeaketa unitateko unitateetara, departamentuetara, bolego akademikora, edatzea, azken batean gure antolakuntza sisteman dauzkagun unitate guztietara, daukagun sistematikagatik, behar balda kulturagatik, erresa gertatzen zaigula, prozesu horren barruan hasieratik pertsona hauek parte hartzen dutela. Hau ez da ideia bat batzuei bururatzen zaiena, eta hor konpon gero aber nola, gai garen hori aurrera eramateko. Hasieratik arduratzen gara berrikuntza prozesuetan parte hartzen duten, kasu honetan erakunde eta pertsonak parte hartzen hasieratik. Beraz horrek dakar, barneratuta eramatea kuestio horri eta parte izatea garapen horretan, eta parte izatea noski garapenean eta edapenean ere bezeroentzat, ikasleentzat, gurasoentzat, gizartearentzat edo enpresako ordezkarientzat. Ikasketa buru bezala, Jorge, irakaslegoak, batez ere, nola bizi du hau? Ze enpresa guztietan, erakunde guztietan egoten dalako zailtasun bat, edo bada filosofia hori zuzendaritzatik zabaldu nahi izatea, eta beste bat gero, bezeroek, kasu honetan irakasleek nola barneratzen duten ezta? Nola dago hori txertatuta zure ikuspegitik? Prozesu nola baita prozesu hortan hasieratik kontutan hartzen ditugu bai irakasleak eta bai bezeroak ere. Eta bezeroak esaten ditugunean gure kasuan dira bai ikasleek, bai familiak, baina baita ere gizartea, batez ere enpresak eta inguruko erakundeak, udaletxeak edo garapen agentziak horieki kontutan hartuta. Zuentzako hori importantea da, ezta? Lanbide heziketako azkenean gure emaitzak horiek neurtuko dituzte eta enpresa horietan eta gizarte horretan gizarteratze horrek nola neurtuko dugu erabat ea ondoari garen ala ez, eta ze punturaino. Beraz, hasieratik egiten duguna da, gure antolakuntzan 3 urtean behin egiten dugu
helburu batzu finkatu estrategikoki, eta horretarako helburu horiek ez ditugu zuzendaritzatik finkatzen, baizik eta egiten duguna da aktibo diren parte guzti horiek bildu eta beraiei zuzenen galdetu, enpresei, udaletxeri, horiekiri, urasoei eta gure ikaslei eta ikasle horiei ere ze beharrak dituzten eta hemendik urte batzuetara ze beharrak antzematen dituzten ere. Horrela guk egin dezakeguna da, proiektu hauetan parte hartuz, gure egiteko modu aldatu eta zabaldu nolabait berrikuntza horiek egokitzeko gizarteak eskatzen diguten behar horietara. Beraz, hasieratikan bai ikasleak eta bai irakasleak ere parte hartzen dute prozesu hauen definizioetan. Beraiek esaten dute ze beharrak dauzkagun, eta orduan guk proiektu hauen bitartez egiten duguna da kanalizatu. Baina, gero, lantzen direnean ere, irakaslegoa batez ere erabat inplikatuta dago. Gure kudeaketa sisteman azkenen prozesuen bitarteko kudeaketa sistema daukagu, eta prozesu horietan irakasleak danak parte hartzen dute modu baten edo besten. Eta konkretuki, akademikoki nolabait edo kurrikulumari afektatuko dioten aspektu horietan, talde pedagogiko bat daukagu, irakaslego zati handi bat parte hartzen duelarik, eta beraiek dira nolabait ideia horiek aurre eramateko baldintza jartzen dituztenak. Talde hori lideratu egiten dut, baina taldearekin hartzen ditugu erabaki guztiak. Zezuk esatezun bezala batzutan erratxa da igual guk idei bat izatea zuzendaritzatikan, baina gero praktikoa ez izatea berak izten dugunean. Oso garrantzitsua da guretzako hori testeatu behar izatea prozesuan bertan eta diseinatzen ari garenean. Beraz, erabakiak hartzen goazen enean, talde pedagogikoak nolabait desplegatu egiten du irakasle guztiei, kudeaketa unitate guztiei hartutako erabaki horien beharrak, jaso egiten dira ekarpen guztiak eta erabaki orokor bat hartzen da. Eta ikasleekin azkeneko apunte bat, berdina kontutan hartzen dugu beraien eritzia ere ze 3 hilabetero jaso egiten dugu beraien satisfazio maila eta beraien ekarpen guztiak. Proiektu hauen aplikazioan ere ze punturaino ikusten dute ondo egon direla edo aberatsak izan direla beregentzako edo ere jaso egiten ditugu. Orduan zuzenean feedback hori erabatekoa da eguneratuzunean. Neurketa sistema horiek beharrezkoak dira, ez da jakiteko gauza nola dijoan. Bueno, neurketa zaipatzerakoan, ni ona iritsi naizenean, Iñakik lehenbiziko esan didana da gaur auditoria baten harrapatu baituzu, beraz gaurko eguna alde horretatik bete-betea izan da, ezta. Zenbaiteren jo da Iñaki, aipatu diguzu ez da ordu batzuk eskaini bartzaizki honi, nolabait ere egunerokotasunetik iruten eta bizka bat gainbegiratu bat eman behar zaio, baina noski gero auditoriak etortzen direnean hor egon egin behar da, ezta. Zenbaiteren jo gainkarga bat bezala bizi dezake ikastetxe batek, batez ere beste ikastetxe batzuk animatzeko orduan, ezta. Zenbaiteraino da gainkarga bat, zenbaiteraino da, bueno, merezidu egiteak abantailak handiak diralako. Bai, nik gainkarga ez nuke konsideratuko. Nik usten dut dela, prozesu hauen bitartez ikasi dugu, koherente izaten esaten dugunarekin. Hau da, planteatzen dugu nola egin nahi dugun egunerokotasun horretan lana, prozeduraren bitartez, prozesuen bitartez, edapena segmentu guztietara egiten da, eta esan nahi dugu, azken baten auditoriak kontrastatzen dute esaten duguna, egiten dugun hori, egiten dugunarekin. Orduan, gainkarga baino, behar bada, aprobetxatzen dugu auditoria ikasteko. Auditorak ere ikasten dute, auditoreengatik asko ikasten dugu, eta aprobetxatzen dugu nolabait, tresna hau, inporta zaizkigun puntu kritikoetan, insistitzeko, laguntzaren bitartez noski, eta inolaz ere hartuta gainkarga bezala, hobekuntza aukera bat bezala. Zer dakar? Egia esan auditori batek dakarrena da lan zorrotze egitea, erregistro asko eskatzen dute evidentziak. Azken baten esaten dugun nola egin behar dugun, baina gero ziurtatu behar da esaten dugun hori benetan gertatzen den. Orduan, bai dela behar bada, momentu puntual baten, aktibidade hain zuzen ere zentratuta alik eta modu oberenean izaten eta presentatzen eskatzen duten informazio hori. Baina hor klabea da, ikusten da gero ipatu duzun moduan, Julian, hor proiektu baten barruan zera daramagu, berrikuntza proiektu bat ideia duena hobetzea dauzkagun erreminta informatikoak kudeaketa hori erresteko egunerokotasun horretan ateretzen dugun lan hori. Bai, justu ere antolamentuari dedikatutako berrikuntza. Bai. Bueno,
Ja, evidentzietara, zuk auditoriarako evidentziak aipatu dituzukuk, beste evidentzia batzuk topatu ditugu hemen, da evidentzia horietako bada, zuen berrikuntza, kalitate eta bikaintasun sistema honekia, nolabait ere besoak zabaldu dituela beste ikastetxe batuetara, eta harremanetan eta lankidetzan ari zeratela, ez hemengo ikastetxeekin, baizik, Alakante, Tarragona eta Galizialdeko beste ikastetxe batzuekin, ez da. Zenbaiteraino eredugarritasun bat sortu du Goierri eskolak, zenbaiteraino eredugarritasun hori zabaltzen ari zerate zuen lankidetza proiektu hauetan. Mira, komentatuko izut, hor pixkat, frente desberdinak abordatzen ditugu proiektu hauekin, baina, nik uste dut, 3 zutabetan oinarrituko nuke daukagun eskuartean proiektu hauekin. Bat, kudeaketari dagokiona, 2, antolakuntza eta errendimentu etekinari dagokiona hobetzeko, eta 3, emaitza akademikoak hobetzeko esparrua ere bai, ez, garatzen dugu. Hor, komentatzea, Albaceteko proiektu batekin, ari gara, hor posibilidade izan genuen sistema integradu kudeaketa integraduaren arloan, aukera izan genuen duela gutxi kongresu batean Albaceteko zuzendaritza taldearekin topatzeko. Arrazoia beste batzu ziren, baina hor ezagutzeko posibilidade izan genuen. Ikastetxe hau singularra da. Espainia mailan baduelako posibilidadea pertsona formatzeko esparru konkretu batean jarduteko. Hauek espezializatuta daude, kasu honetan aeronabez edo delako mantenimentua burutzen dituzten enpresentzako pertsonak prestatzen. Beraz, lanbide heziketa oso zuzendu bat, zehatz bat. Bai, gertatzen da, singularra da zergatik, garatzen dutelako nolabait 2 esparru. Bat, avionikarena, hau da, nola kontrolatu, nola kudeatu hegazkina edo kasu honetan helikopteroen elektronika navegazio sistema, eta bestea bada mantenimentu mekanikoa. Esparruari ez genuen ezagutzen tekniko arloan. Egia da, Albacetean sektore importante badago, helikopter eta INR enpresak dedikatzen dira helikopteroak mantentzeko. Helikoptero mantentzea oso zorrotza da, hor daude arau batzuk, oso exigenteak, eta pertsona hauek eta bertan parte hartzen duten irakasleak oso kualifikatuta daude, rekisitok edo betekizunak oso zorrotza behi dira. Enpresa hauek, INR eta esango dut helikopter, horrezaz gain, kudeaketa, zeharkako kudeaketan, ingurumenaren kudeaketan eta eraberean lan arrisku prebentzioaren arloan, baita ere arau horiek ezarrita dituzte eta zertifikatuta daude. Enkargo bat eman zioten estrategi gogoetarekin, gogoeta estrategikoarekin ikastetxe honi, hau da, ezinbestekoa da gaitasun teknikoak bermatzea ematen diren ikasketekin, baina eraberean ezinbesteko ikusten dugu ingurumenaren kudeaketan, hau da, aktibidade hau ze inpaktu duen eta nola minimizatu inpaktu hori, nola kudeatu hori, eta ezinbestekoa da pertsona parte hartzen dute, entornoa ez da oso agresiboa esate baterako, baina bai lan arrisku prebentzioari harretan berezia jarri bertzei. Orduan, enkargo hori barneratu dute eta egoki ikusi dute beharrarekin eta posibilidadekin, ministerioak eman duen aukerarekin, proiektu baten bitartez hori bideratzeko. Denbora labor baten egin nahi dute. Orduan, esan zute, ezagutzen ditugu pertsona batzu esperientzia dutenak hortan, goazen aprobetxatzea esperientzia hori ahalik eta azkarren gidaritza lana haien babesearekin burutzeko. Eta hortan ari gara, gidaritza lana, esperientzi badugulako, ezarrita eta zertifikatuta gaude, 3 urteko esperientzia dugu, eta ideia litzateke laguntzealik eta modu berenean, denbora labur batean, ikastetxonek zeharkako ziurtagiri hauek lortzea, barneratzeko kudeaketa horretan. Beraz, kasu honetan, zuen ereduaren aholkulari zeraten nolabait ere beraientzat, ezta. Eta emaitza akademikoen arlo horretan, hor badago balioak lanbide heziketan beste proiektu bat, Alekanteko La Folla ikastetxearekin ari zeraten egiten. Kudeaketa hitz egiten ari geranean, batzutan beti erakundearen beraren kudeaketaz pentsatzen dugu, ezta. Kasu honetan gehiago pentsatu behar dugu,
kudeaketa honek sortzen dituen emaitza akademikoetan. Zenbaiteraino hor ere, badaukazute halako eredu bat beste batzuei aplikagarri zaiena edo zuen gandik ikasi dezaketena. Bai, hori da, azkenean emaitza akademikotaz ari garenean, hitz egiten behar du gure baitare nolabait lehen esate genuen enpresak eta inguruak gure gizarteak eskatzen ari diren beste kompetentzi eta balore batzuetaz. Hau da, akademikoki edo teknikoki ezagutza batzuk erakutsi beharra dare edo ikasi egin beharra daukate ikasleak, baina gaur egin horri bezain garrantzitsua da nolabait beste kompetentzi batzuk ere garatzea. Eta da gaur egun enpresak eskatzen ari direnak hementxe bertan ere gure gizartean eta gure baiaran. Ala nola bat, talde lana dala, ardura hartzea dala, komunikazioa, bai orala, bai idatzia, atzerriko hizkuntzak, horrelako beste zeharkakoak izan daitezkeen kompetentzi eta balio batzuk, baina nolabait landu egiten direnak ikastetxetan. Landu bai, aspalditik landu egiten dira, baina beharrezkoa genuen horiek ebaluatzeko eta jakiteko nolabait ze punturaino ikasleak hortan aurreratzen ari diren edo ez erreminta bat sortzea. Orduan, proiektu hori, Lafoiarekoekin batea landu egin izan duguna, hortan datza. Erraminte bat sortzea eta egorak eta irizpide batzuk eta nolabait indikadore batzuk sortu ahal izatea eta adostea kompetentzi horiek gure ikasleak hartzen ari diren edo ez jakiteko eta era berean lortzen ari ez direnak nola landu daitezken adierazteko. Lotuta dago noski klase emateko erabiltzen dugun metodologiari. Orduan, batez ere lanbide heziketan, baina baita ere bai batxilergoan eta bai unibertsitatean gaur egun erabiltzen ari gara proiektuen bidezko ikaskuntza deritzon metodologia. Eta horren barne, nolabait, kalifikazio sistema diseinatzerakoan erreminte bat garatu egin izan dugu neurtu ahal izateko ikasle bakoitzagan, konpetentzia horietan zer lortzen ari diren. Nolabait, aukera ematen du hori neurtzeko eta hortan gehiago inziditzeko, baina baita ere ikasle bakoitzak proiektuak egiten dituen ala, proiektu batetan egin izan dituen akatsak edo esamotzen zaizkion hobekuntzak urrengoetan aplikatu ahal izateko eta nolabait konsientzia hartu dezaten horrelako konpetentzia horiek gaur egun enpresak eskatzen ari direla teknikoak bezain garrantzitsu bezala. Iñaki eta Jorge denbora badijoakigu, bioi halako galdera ez dakit konpromisuzkoa da, baina lanbide heziketako eskola bat zerate, bere espezialitatekin, ingurune batean txertatua, ikastetxe bat. Berrikuntza, kalitatea eta bikaintasunaren bide honetan eman dituzuen urratsekin, lantzen ari zeraten eredu guzti honekin, eredugarritasun horrekin, batetik 10 zenbait puntu gehitu dizkio honek Goierri eskolari. Ondo esan duzu, galdera konprometitua da. Ni zenbaki ez dizut esango, Julian. Baina bai, esan dezaket, honek salto kualitatibo bat suposatu duela eskolarentzat eta kuantitatibo ere bai. Kualitatiboa jarri gaituelako behar bada beste maila baten, maila horretan egotea dakarkigu beste proiektutan parte hartzeko, aukera izan dugu beste erakundeak ezagutzeko eta lortzen ditugun emaitzekin nik uste dut horrek bai ekarriko duela onura, hau da prestigio edo eskola honentzat. Beraz, kualitatiboki salto bat. Kuantitatiboki, baita ere, kuantitatiboki proiektu hobe dakartzate diru laguntza bat, dakartzate posibilitatea ekipamentu bai tekniko, pedagogikoak ekartzeko, erosteko, ekartzen duelako posibilitatea pertsona formatzeko eta ekartzen du azken batean posibilitatea guzti hori didaktifikatzeko eta gelara eramateko. Borja, zuk notarik emango diguzu? Keba, inek ere osnarketak egiteatzen naiz. Hala ere niko bai esango nuke nolabait lagundu egin digula azken finean ez guk uste dugun eremuetan lana aurreatzen baizik eta gizarteak eskatzen ari den eremuetan indarra jartzen. Eta gizarte esatetenean esaten nuen bezala eremu guztiak, ez da gure ikasleak barne ere. Orduan, gure lana izango litzateke nolabait rekauei jaso eta horren egian lan egitea edo pentsatzea nola landu dezakegun eta nola. Eta gure entzuleak hobeto ulertzeko gizartea esaten dugunean, zuek ordizian zaudete, baina honek ze zabalkunde hartzen du edo gizarte esaten dezutenean, zuen begian oraino iristen da. Urruti. Urruti nahi, eta bide hortan ari gara. Ez dugu bakarrik kontestualizatu gure aktibitatea, gure
edatzen dela bakarrik Goierri eskualdera. Nahi dugu dakigune erasumean, baina apaltasunez gainea badaukagun ezagutza nahi dugu jarri gizartearen eskura, berdin hemen, Espainia mailan edo txarrin. Beraz, prest gaude, irikita gaude, asko ikasten bai da, eta asko emateko ere posibilitatea dugulako. Bueno, Iñaki Zabalo, zuzendaria, Jorge Manzisidor ikasketa burua, bioi eskerrik asko gaur, jakin minezen argibide guzti hauek emateagatik, eta nola nahi ere, Goierriko eskolaren berri jakin nahi duenak, segurazki zuekin harmanetan jartzea ez du bat ere zaila izango, eta inor interesaturik baldin badago gure entzulen artean, hementxe Ordizian zaudetela, Ordiziko Goierri eskolan, gaurko sartu irten honengatik, jakin minez irratsaiotik, eskerrik asko biei. Mila esker, Julian. Eskerrik asko zuei.